guretzat San Pedro jaiei hasiera ematea aurren txupinazioarekin. Aurtengoa urte berezia da guretzat. 50 urte betetzen baditugu. Guk taldean urte gutxi daramatzagun arren, dantza desberdinatxo ikatzeaz gain lagunatxo ere egin ditugu. Nabarmendu nahiko genituzke dantzari esker pasa ditugu momentu zoriontsu eta bereziak. Bai Lasarten eta baita Euskal Herriko hainbat herrietan ere. Beraz, dantzan ikasteko, ondo pasatzeko eta leku berriak ezagutzeko gogo bazaude animak aurkeztu. Urtetzeko ateak zabalik gertatzea. San Pedro jaia hasiko iruditzen ez gara gehiago luzatuko. Enkezen parte jai komertzuako bai izutu egun. Goza dezagun gure jaietan gora eke, gora Lasarte eta gora San Pedro jaia!
ene. Ene. Ai, ene. Zema jende. Bueno, inoiz egitzen balkoianean da basan garaia. Eta orduan esan, zerbait egean ato, eta hemen zuek ikustea. Denak ondo, globoak ondo, ez da zauriturik egon, ez? Mesedez, elkar bizitza globoekin ebai, ez da. Bueno, eta etorri gara, nire ditu nauten, patxintxi sariak edo, patxintxi homenatuak aurkezteko. Bakizue, ekitaldi pila aureola San Pedrotan, baina importantena hauxe. Patxintxi saria. Hombre, baina beste guztiak kontak egin, papetin behartan programa eta zerbait jarri dute. Orduan, ez dakit izkizuten izenak, baina aurtengo patxintxi pasariak, emango zaizkiet. Pepi Arzuagari, txalo bero bat Pepi entzat. Hemen txedakau Pepi. Ai, Pepi, nork esan behar zigun guri hemen, bakoia. Honek molestatu den pizkat ere, esan beharra dago, baina ondo ikusten da ez da. Bueno, Pepi, zezango izuet Pepi buruz, zukaldaria, pero emakumia, porrokalari haue, langilea, eta zukaldean aritua, guaintaloak iten egola iritzea, Eta, bueno, zerbait esan nahi dezu, Ez da... Ni ojarro, sentitzen aitela, lasarte horietar izateagatik. Eta gu oso arrozu gurekin egoteagatik. Bueno, basaria baitaloak ingozi baiet. Txala Pepi entzat. Aia, bi muixure baiet. Bueno, eta saria banatzeko bakizue. Patxintzi sariak dira 75 urtetik gorako pertsona goxo eta matagarrienari. Intergenerazionala, ondun gaztiak ere hemen, nortzuk hilo bat baino beto. Eta hemen txaukagu, Maitane jarriko jo txapela, Maitanek emango jo oparia. Jesús, que emoción, Ay, es emocionante, que los sucurteros te sean ni baino. Ay, bueno, zerbait Maitane, amona earra kasu, zuk hilo bat earra kasu, bai? Atzetik daude, emozionatu dale bai. Bueno, txalo, mantxasi zeate, txalo pilaren bizo zaizkigu, baina bertxolari herri bat gara eta txaloak iten ehanki dakigu, Ordu pekekago. Bueno, eta ez da bukatu, badaukagu ere, beste zaritua. Bueno, ez da aurkezpen hau, dirik behar. Baina, izena esan da, Jose Usabiaga. Txalo handi bat! Jose! Bai, Jose, ondo, merezitakoa da. Zezan goizuet Jose buruz, Da gure Robin Hood. Dracula Robin Hood, Odola zorratzen zaiona ikendu, eta behar du nahi eman. Hoi da gure Jose. Oso, ondo, behar ezabera, gero ere hau ere, pentsa, claro, globa hundiegia eta punere hundiegia. Bueno, gero ere, zer da, pentsioniza borrokalaria. Txalo bat ere, alde horregatik. Behar ditugu jendea gauzak aldarrik atzen. Orduan, ja, Jose, denak azu. Robin Hood Dracula, pentsioniza borrokalari, claro, patxintxizaria, Jose dentzat. Zerbait esan nahi aldezu, Jose? Bai, bueno, baixan. Bueno, gora lasatzeko horiako San Pedro jaia, ondo ospatu zazue, eta alaia eta umore honekin. Oso importantea, alaia umore honekin, festak denontzak dira, eta igual, esan behar dagoen Jose, igual festak ondoren ez gudo dola ematea, igual hobe, Itxaron pizkatzen, igual justu bukatuta, ez da oso gol egokia, ez da Jose, hola izango da, eta... Bueno, baju bazat. Behar bada ere zer, nahiago dugu, ez baino, hori ere biar. Bueno, eta, orduan, saria norte mango, hau ere, hilo bat. Zen arre daude aitonetaz, ikuste baina aitona militanteare bai, Gola eta bera eskolara ikusten dugu eta, Jose. Bueno, orduan, maimentxe daude Sara eta Aimar. Ai, zeune.
Bai, igual hau txalotarkia, pues, jantzite, Eta, Pepi, horte numa, zenia. Intzazu zerbait, Juan Luis, hola. Amantzat, hombre, pu. Oso ondo. Bueno, mira, baiao, amaikutzat emango deu, ekitaldi nagusia. Hala, etorri naiz, ekitaldi nagusia aurkeztea. Eta, hau ez dakit ondo egiten, baina ingo deu, orduan. Gora San Pedro? Gora la Santa Moria? Gora la Santa Moria? Eta, la Santa Moria ere bai! Gora! Ondo pasa! Eta, esan duen, ez que esto pone, zabein hemen zaude,